Hementxe gaude aurtengo Santi Xabelak aurkezten, jai batzordean ilusio handiak ginen eta festak hasi aurretik aurkezpentxo txiki bat itia erabakien. Eta azken mezutxo bezala, alik eta hondakin gutxien sortzea ere denon ardura dela esatia garrantzitsua eretu zaigu. Aurten edalontziak berrerabiltzeko saiakera gehigarri bat ingo degula. Eta baita egitarau elebiduna puntu ezberdinetan jarriko deula, bai. Usurbilgo udalaren web horrian, Hartzabalgo eta Santueneko Zarren egoitzetan, Zutegin, Potxoenean eta Kiroldegin. Hortaz, bi astetxo falta zaizkigu eta hemendik bi aste eta gozatu, ospatu, elkarri heldu eta festa eharrak pasatzea espero du, bai. Beraz, gora Santi Xabelak! Gracias.